Gaurko bideoan tximino infinituaren teoremari buruz hitz egingo dugu. Teoremaren enuntziatuak honela dio. Tximino batek teklatu baten teklak hausa sakatuz denbora infinituan edozein testu idatz dezake. Teorema honen frogapena ikusi baino lehen probabilitatearen kontzeptu batzuk ikusiko ditugu. Gertaera bat gauzatzeak hurrengo gertaerari eragiten dionean, gertaera dependente deritzo. Honen adibide bat jarriko dugu kontzeptua hobeto ulertzeko. Demagun kaxa batean lau kanika ditugula, gorria, berdea, beltza eta urdina. Hausaz hartzen badugu kanika bat, kolore bakoitza ateratzeko probabilitatea laurden bat da. Demagun kanika gorria atera dela. Orain, hausaz beste kanika bat hartzen badugu, berdea, beltza edo urdina ateratzeko probabilitatea eren bat da bakoitzerako. Baina gorria ateratzeko 0 da. Atera dugulako jadanik kanika gorria. Orain, demagun atera dugun lehen kanika beltza dela. Orduan, bigarren kanika, gorria, berdea edo urdina ateratzeko probabilitatea eren bat da bakoitzerako. Eta beltza ateratzeko berriz 0. Ikusi dugunez, lehen gertaerak bigarrenari eragiten dio. Gauza bat edo beste bat gerta daitekeelako lehenengoaren arabera. Aldiz, gertaera batek beste bat behatzeko probabilitatean eragiten ez duenean, gertaerak independenteak direla diogu. Demagun txanpon bat airera jaurtitzen dugula. Orduan, aurpegia edo gurutzea ateratzeko probabilitatea erdia da bientzat. Bigarren aldiz jaurtitzen badugu txanpona, berriro ere probabilitatea erdia izango da bientzat. Izan ere, txanpona alde batera edo bestera, hausiko da beti. Aurreko jaurtiketan gertatutakoa kontuan hartu gabe. Beraz, gertaera hau independentea da. Eta zehazki, hauek dira gure tximino infinituaren teoremarekin lotutako gertaerak. Behin probabilitatearen kontzeptu hauek ikusita, teoremaren frogapen intuitibo bat ikusi dezakegu. Demagun 50 karaktere dituen teklatu bat dugula, eta idatzi beharreko hitza zientzia dela. Horrela bada, hausaz mekanografiatuz, lehen letra idatzia Z izateko probabilitatea 1/50 da. Bigarrena I izateko probabilitatea 1/50. Eta abar, gertaera horiek estatistikoki independenteak dira. Beraz, idatzitako lehenengo 8 karaktereak zientzia izateko probabilitatea 1/50 da. Orain, 8 letrako bloke bakoitzan zientzia ez idazteko probabilitatea 1/50 da. Bloke bakoitza independentetzat hartu behar denez, 8 letrako lehenengo n blokeetan zientzia ez idazteko probabilitatea 1/50 BRN da. Hortaz, n handitu ahala probabilitatea txikitzen da. N behar bazain handia eginez, hitz hori ez agertzearen probabilitatea nahi bezain txikia egin daiteke. Argudio bera erabiltzen da tximinoa edozein tamainatako beste edozein karakterikate idazten ari balitz. Azaldutako teoremaren aplikazio bat Babeleko liburutegia deritzon webgunea da. Bertan, tximinoaren portaera antzeratzen duen algoritmo bat erabiltzen da liburuak idazteko. Tximinoak edozein testu idatz dezakeenez, webguneko bilatzailean edozer gauza bilatu daiteke, eta ziur libururen batean agertuko direla bilatzen ditugun terminoak. Esate baterako, demagun, eman like eta arpidetu nonbaiten agertzen den aztertu nahi dugula. Search botoia sakatu ostean ikus daiteke badagoela esaldi hori duen liburu bat. Beraz, tximino infinituaren teorema aplikatuz, pentsatu dezakegun edozein testu existitzen dira webgunean. Esate baterako, Bibliaren lehenengo edizioa, gaixotasun guztien aurkako tratamenduak sortzeko instrukzioak, eta inoiz bizi izan diren Euskal Herriko biztanle guztien deskribapen zehatzak jaiotze dataren arabera ordenatuta. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik eta espero dugu zerbait ikasi izana.